Ziburuko Baltsan elkarteak eta Argia hedabideak antolatu duten hitzordu kulturala laster izanen da eta xehetasun guztiak eskainiko dizkizuegu arratsalde on ikusentzuleok eta kultura gehiago gaurkoan Errobi talde mitikoari omenaldia egin baitiote berriki Atzarradi izeneko kontzertua eskaini dute, baina itzunetik aktualitatea asteragoaz. Bihar Baiona oposizioko taldeak gobernantza parte hartzailea aldarrikatu du herritarren parte hartzea eskasa dela salatu ondotik. Herritarren ahotsa entzuteko bi lantegi egin dituzte. Landutako goien artean Baionako bestak aipagai izan dira. Pentsatzen dugu denbora hartu behar da, bai mitzatzeko eta entzuteko Baionako biztanleak. Zain bestan nahi duten, eta nola, eta nun, eta noiz, eta hori da desmatxa importantea da gurentzat. Baionako bestez gain Xingarfirarekin piztutako polemika ere presente izan du taldeak. Gurentzat nahi roxadaz eta zer nahi dugu egin orako pestarekin. Eta ordean pausatu behar dugu, mintzatu eta gero ikusi behar dugu nola kanbiatu. Kasu egin behar da sekuritatearekin eta dena kontrolatu behar da, ezin dugu zer nahi egin. Ez dira Baionako pestakipiak. Hauteskundeetan agertutako abstentzio maila altua ikusita, lantegi herritarrak antolatzea ezinbestekotzat jo du. Laugarren urtez Argia hedabideak eta Baltsan elkarteak Ziburuko liburu eta disko azoka antolatuko dute ekainaren 3an. Urtez urte azoka egonkortzen eta garatzen joan da. Doblatu dugu espazioa mainena, eduko iztu dugu espazioa bera karparena, eta argitaletxeetan lehen urtean 16, aurten 36, beraz sendotzen ari da eta publiko eta profesionalen babesa dugu, eta horrek erakusten du, bazela behar bat, eta gainera Euskara hutsezko ekitaldiak errentagarri ere ekonomikoki izaten aldiela. Beti jandugu nahi dugula izatea itzordu bat bidasoaz bi aldeetan diren egitarentzat eta argitaletxe eta diskoetxeentzat. Eta oartzen gira urtez urte ari dela bilakatzen itzordu bat jenden agendan sartzen dena. Hain zuzen, iaz baino 9 argitaletxe berri gehiago presente izango dira azokan, baina ez da berritasun bakarra izango. 5 gunetara pasatu gara, orain izanen dira 2 gune berri, bata da musikari eskainitakoa, egunean zer 4 mini kontzertu izanen dira, entzazen gira 4 talderen produkzioak edo disko berriak aurkestea, eta ratxan beste kontzertu bat, izanen da berze gune bat ere gune berri bat, eta da ikasleen gunean Plazak euskara hutsez bete lelopean iraganen den hitzorduaren garrantzia azpimarratu dute antolatzaileek. Beharrezkoa dira, noski, beharrezkoa dira euskalistun-ontzat, euskaraz bizi nahi dugun-ontzat, are gehiago iparraldean nun euskara ez zen ofiziala, beharrezkoa dira euskal sorkuntzarentzat, plaza euskaraz bakarrik bideratzen diren sorkuntzai bideratze hori importantea da, beharrezkoa da euskal komunitatearentzat eta euskal sortzaileentzat. Euskal gintzan halako arnazguneak biderkatu behar ditugu, eskaini jendeari euskaraz aditzeko, bizitzeko, gozatzeko, une edo toki trinkoak eta hor aizetasunez hariko behitira eta euskara ikasten duenak ortopatuko du falta zaion ingurune bat euskara hobeki edo aizeago ikasteko eta horrek eman diezaula euskaraz bizitzeko gaitasuna hori baita falta. Aurtengo azokak Luzian Etxezarreta Maiatz argitaletxeko arduraduna omenduko du. Errobi taldea sortu zela 50 urte bete dira urten, eta Xabier Peri musikariak izan zuen ideiari jarraituz, Atzarradi kontzertua eskaini dute Biarritzeko Atabalantzokian. Perirekin batera, Patxi Amulet, Mikel Artieda, Xabier Pérez de Azpeitia, Jojo Bordagarai, Xabi Albisturreta, Patrick Calvet musikariak aritu dira oholtza gainean. Kontzertua eta musika zaratago, 70. hamarkadara bidaia bat izan da.
Orduko hainbat argazki eta bideo ere txertatu bai dituzte ikuskizunean. Bidaia bat oroitzeko eta errobi osatu zutenak omentzeko. Amets egin arazi daukuzue. Bihotz-bihotzetik esker mila! Hau lehena izan bada ere datozen hilabeteetan Euskal Herri guztian eskaintzea gustatuko litzaieke. Oraindik noiz eta non zehaztu ez badute ere. Ikusentzuleok ikusgarriari izena ematen dion Nora Goaz kantaren oihuarekin agurtuko zaituztegu. Izan ongi eta bihar arte.